Bai, pizza bat egin, margarita bat. Bale, bai. Joder, berriz be pizza eskatu dugu jateko. Gaur egun jazteko zineken, ez dako funtzioik. Momentua da zuek, guazen beste lan bat topaikera. Guazen! Ze jendo zu hor botata, kolore txarrakotzu. Atzoko juergan patateroenian erabili, eta hemen nau. Zulako zure zauzen. Venga, jaiki hortik eta etorri lan bila gurekin. Nik ustot maila altuko jatetxetan hobeto tratauko gaituztela. Gaur egun prekaritatean bizi gara. Esango neke Subijana jatetxea hemendik gertu dauela. Goazen! Bueno, eskerrak erabilera bakarreko esan kutxaua. Aiau gara, hemen bai! Fijo, hemen kubiertuei brilloa daten xabela. Guazen barrura! Ona temperatura baxuan eginiko arrautza lore exotikoz lagundua etxeko saltsa bereziarekin. Hau instara doia! Baiti, Andres lagunak flipa onbia daue. Ze hosti xaiz? Ni, sukaldeko influencerra. Zela, ez dakotzu funtziorik eta. Baina nobedadia naizen ez follower pila badakot. Eta gaur egun hori da importantiena. Ofketirria guazen hemendik. Panoramia ikusita beste herrialde baten probiaku. Joder, maletia kriston pixua dako. Venga, busa galdu biula. Joder, urralde busaztu xat. Txorrada kutxu, eta guazen maleta jaletera. Ondo inju hona etorten, etorkizuna txinan dau. Hori! Barkatu, baina gu gara hemengo erregeak, alde hemendik.